Eguno jainkoak, ETB-ko ikusentzuleok, pozik agurtzen zaituztegu udaldiko igande honetan. Gaurko saioa, festaren dantzara bideratuko dugu. Festak eta dantzaldiak ez dira nire gairik maitenak, baina festa den lekuan antze dantza egingo da. Ohitura zaharrek gai hauetan agintzen dute. Diognet hori bidalitako gutunari esker, ederto ikus dezakegu nola txertatu ziren lehen kristauak herrietan eta auzo bizitzan. Herri arruntetan bizi ziren eta jaskeran, janarian eta gainerako bizimoduan herrialde bakoitzeko usadio eta ohiturak zaintzen zituzten. Jakina, kristori eta kristau fedeari zegozkion gauzak elkarte barruan kudeatzen zituzten. Baina bazekiten herriaren bizitzan normaltasunez ibiltzen, aparteko goraberetan gogortu barik. Jaietan pizkanaka sartzen ari garela, badakigu festetan parte hartzea ez dela besteengandik urruti egoteko, besteekin batera gogotik aritu alizateko baizik. Festa eta dantza elkarren eskutik doaz. Lehendabizi, Elizaren edo santuen festekin zer ikusi duten dantzak jorratuko ditugu. Afrikako eta Amerikatako Elizan badira dantza liturgikoak, hau da, sakramentuen elizkizunetan dantzaldiak egiten dituztela. Horrelakoetan, meza santua, 3 ordukoak normalak dira, gutxienez. Baina ez da gure kasua. Naiz eta gure artean, eta tentu honez, dantza kontemplatiboa egiten den. Parrokietan ez dut ikusi, baina gazten giroan eta erlijiosoen etxeetan, bai. Neuk ere parte hartu dut dantza kontemplatiboan. Musika ezaguna eta mugimendu lasaiak direla, behin entzegua egin ondoren, niretzat badu xarma eta edartasuna. Herriko txistulari adiskide baten ahoz jaso ditut bestelako datu hauek. Euskal Herrian, dantza erritualak izendatu ditu berak. Besteak beste, herrian arrastaria haraneko ume eta gaztek Antiguako amaren zatuntegian, orduan, maiatzaren 9an, entradillas edo sarrera txikiak izeneko dantza zen dute. Polita dira. Kuartangon, Irutasun santuaren dantza, Añanako gatzagan, San Isidrotan, Laguardian, Tremolazioarena San Joanetan, Oionen, San Bizente Martiriaren egunean, Arratzaien dantza Labastidan, eta horrelakoak dozen artigora Arabako herri ezberdinetan. Eta Euskal Herri osoan entzutetsuak dira Muskildako amaren dantza, Arretxinagako Mikel Santuarena, Onjatiko Korpus egunekoa, Zumarragako Antiguako amarena, Kaxarranka, Leketixon, San Pedrotan, Tolosako Bortoi dantza, Durangaldeko dantzari dantza, eta abar. Hauek bakarrik aipatu ditut, hemen batzuk aipatzearren. Dantza hauek ez dira edozein lekutan eta egunetan egitekoak. Badute lekua eta eguna, doinu eta jantzi bereziak. Baina nire hurrengo aipamenak izango dira, plazetan egiten diren euskal dantzak. Biribilketan hasi, jota fandango harinarin, mutil dantza, iparraldeko musikoak, soka dantzak, arrezkoa eta abar. Batzuk, banakoak dira, edo bikoteka, edo taldeka besteak. Dantzaren mundua zabala da, adibidez. Erraldoiak eta buru handiak beti ikusi ditut nik dantzan, txistulariak lagundurik beti. Nire amaren garaian dantza egiteko etzen beti kanpoko soinuelari beharrik. Kantuz eta kriskitinak eta gazdeak dantzan aritu ziren. Txistu gitarra edo antzekoekin nahikoa zuten garai batean ondo pasatzeko. Gure herrian dantzari gehienak zaletuak dira, naiz eta dantzaren profesionalak gero eta gehiago izan eta meritu handikoak. Nolatan bururatu zait gai hauek egibidera ekartzea? Festatan guztiz garrantzitsuak direlako plazako dantzaldiak. Ez dira eskolako dantzak,
Ez da trebakuntza luzearen beharrik, gaztiek bai egiten dute, baina bereziki helduek eta nagusiek egite dute dantza gogotik. Kristau elkarteko kideok gaur, garena garela, jabetu gaitezen elkarrekin bizitzera deitzen gaituela Jesusek bere evangelioan. Eta gainera, ezagutzen ditugun bikote asko, erromerietan edo eskualdeko dantzalekuetan hasi zirela harremanetan. Eskondu askok, dantzari esker ezagutu zuten elkar. Hasierako harremana deitzu soil bat, eskontza sendo baten hasiera izan daiteke, eta askoren esperientzia da hori. Kristau eskonduen esperientzia berdina da. Eguneroko arduretan buru belarri sartuta direnak, une batetan etxea jaso eta dantza egitera joan daitezke. Eta ez dute aparteko jantziren beharrik. Txukun jantzita eta ondo pasatzeko aukera paragabea dute. Eta dantza egin ondoren, itzuliko dira etxera, baina oso posik. Jadanik herriko festan esku hartu dutelako. Edo senarrarekin edo emaztearekin, aizpa edo semealekin dantza egiteko aukera izan dutelako. Biblian be, salmuek dantzara deitzen gaituzte, adibidez, 159. salmoak, goretz bezatearen izena dantzan eginez. Edo Ezekielek dio, jaunak esaten dizue, egin txalo eta dantza. Edo beste pasaje batetan, David, erregeak, jaunaren aintzinean gogotik dantza eginez joan beti. ETB-ko lagunok, musika eta dantza aipatu ondoren, amaitzeko ordua da. Datorren domekan, jaien gaiarekin itzuliko gara. Herritarren parte hartzea ez da bakarrik polita. Baizik eta oso onuragarria. Bien bitartean lagunok, ondo izan. Agur.